Martxoaren 8an milioika pertsona ateratzen dira kalera emakumeen eskubideak eta genero berdintasuna aldarrikatzeko. Baina zein da data honen jatorria? Gaurko bideoan azalduko dizuet. 19. mendera egin behar dugu salto. Honetan, emakume askok ehungintza fabriketan egiten zuten lan, gainera oso baldintza eskasetan eta oso soldata baxuekin. 2 edo 3 aldiz gutxiago irabazten zuten gizonezkoekin alderatuz. Eta honen aurka borrokatzeko emakumeek ehundaka eta ehundaka greba egin zituzten egoerari buelta emateko. Hemen ikus dezakegu 20. mendearen hasieran Ingalaterran egindako manifestazio bat adibidez. 1858 urtean Seneca Fallseko konbentzioa ospatu zen. Bertan, bi figura aipagarri ditugu, hemen ikusten dituzuenak. Alde batetik Elizabeth Cady Stanton eta beste alde batetik Lucretia Mott. Zer aldarrikatu zuten bertan? Hasiera batean, arraza diskriminazioaren aurkako mugimenduetan parte hartu zuen Elizabeth Cady Stantonek, baina konturatu zen emakumeek ere zapalkuntza sistematikoa jasatzen zutela. Eta testuinguru honetan antolatu zuten Seneca Fallseko konbentzioa. Eta mugimendua oso garrantzitsua izan zen, aitzindaria izan delako, eta mugimendu sufragistaren hasiera ekarriko zuelako. Esan dizudan bezala, 1858 urtean, Seneca Falls aitzindaria izan zen. Gerora, 1878 urtean, Parisen emakumeen eskubideen Kongresu Internazionala ospatu zen. Eta bertan, boto eskubidea, hezkuntza eta lan munduaren berdintasunaren inguruan aritu ziren. Hemen daukagu figura garrantzitsu bat, adibidez, Maria de Gem izan zela. Ikusi behar dugu nola Hego Amerikan ere 1910 urtean egin zen lehenengo kongresu feminista Argentinan, eta hemen mapan ikus dezakezue ze urtetan lortu zuten sufragio eskubidea emakumeek munduko leku ezberdinetan. Lehenengo lekuak izan ziren, hemen mugituko dut zuek ikusi ahal izateko, Zelanda Berria 1893 urtean eta baita Australia ere 1902 urtean. Baina ikusten duzue hemen asterizko bat dagoela. Zergatik, emakume indigenek edo aborigenek ez zutelako eskubide hori. Australian izan 1972 urtera arte. Gero ikus dezakegu Eskandinaviako herrialdeetan ere 20. mendearen hasieran lortu zutela emakumezkoek boto eskubidea, eta oso garrantzitsua izango zen Errusiako iraultzan 1917 urtean, gero azalduko dizuedan bezala, emakumeek boto eskubide hori ere lortu zutelako. Beste kontinentetara begiratzen badugu ere, aipatu behar dugu, adibidez, hemen ikusten dugun Huda Sharawi. Huda Sharawik sortu zuen Afrikan, kasu honetan Egiptoko batasun feminista 1923 urtean. Eta oso aurreratua izan zen, eta Europatik ibili ostean, bueltatu egin zenean Egiptora, adibidez, beloa kendu zuen, eta ekintza honek simbologia handia hartu zuen. Ikus dezakegu nola Hego Amerikan Ekuador izan zen boto eskubidea lortu zuten lehenengo herrialdea emakumeek 1929 urtean, eta hasian aipatu behar dugu hemen ikusten dugun Hegin zen, izan zela maiatzaren 4ko mugimenduko pertsona nabarmenduena 1919 urtean. Baina emakumeek 1000 erasori aurre egin behar izan zieten borroka honetan. Horren adibide bat 1875 urtean eman zen, non emakumeen protesta bat erabat zapaldua izan zen, eta 120 emakume eraiak izan ziren. Garai berberean Parisen berbera gertatu zen, eta 120 emakume hil zituen poliziak. Ikusten dugun bezala, emakumeek 1000 erasori aurre egin behar izan zioten, baina ez zuten beraien borrokan etxi. Eta apur bat aurrera eginez, 1908 urtean, milaka emakume kalera atera ziren lan baldintza hobeak eskatuz. Urte bete beranduago, 1909 urtean, Amerikako Alderdi Sozialistak emakume langilearen lehenengo egun nazionala antolatu zuen New Yorken, baina hau estatu batu mailan, ez mundu mailan. Ospatu zutelarik New Yorken otsailaren 28an.
Eta hemen, irudian ikuste dezakegun bezala, 1900 urtean, emakume sozialisten bigarren nazioarteko konferentzia eman zen. Bertan, 17 herrialde ezberdinetako 100 emakumetik gora bildu ziren, eta hemen aipatu behar dugu Clara Zetkinsen figura. Emakume sozialista eta sufragista honek proposatu baitzuen martxoaren 8 emakumeen nazioarteko egun bezala. Baina, hasiera batean ez zuen arrakastara askorik izan, eta leku askotan oraindik beste data batzuetan ospatzen zen eguna. Orduan, noiz izango zen, edo ze gertaerak ezarri zuen martxoak 8 emakumezkoen nazioarteko egun moduan? Errusiako iraultzak. Izan ere, Errusiako iraultzaren erdian, emakumeek greba bat hasi zuten martxoaren 8an. Beraientzat, Juliotar egutegian, otsailaren 23 zen. Eta bertan, ogia, bakea eta lurra aldarrikatu zuten, eta mugimendu honek bere biziko garrantzia izan zuen txarismoaren erorketa ekartzeaz gain, emakumeen boto eskubidea ere ekarriko zuelako Errusian. Baina nazio batuen erakundeak ez zuen emakumearen nazioarteko eguna 1977 urtera arte aitortu. 1975ean emakumeen nazioarteko urtea izendatu zuen, eta 2 urte beranduago erabaki ofizial bezala ezarri zuen egun hau nazioarteko egun moduan. Bestalde, nondik dator kolore morea? 1911ko martxoaren 25ean, New Yorkeko Triangle Shirtwaist lantegiko jabeek, hemen irudian ikus dezakezue lantegi hau da, zer egin zuten? Lantegiko ateak itxi zituzten, beraien esanetan, langileek ezer lapur ez zezaten. Baina, sute bat gertatu zen, ez dakigu provokatua ala ez, baina honek ihes egiteko aukera gabe utzi zituen emakume guztiak, eta bertan 156 langile hil ziren. Esaten da, bertan egiten zituzten blusak kolore morekoak zirela, eta hortik datorrela mugimenduaren kolore hori. Baina ez da hipotesi bakarra. Bioletak, subiranoen koloreak, boto eskubidearen aldeko borrokalari bakoitzaren zainetan dabilen benetako odola simbolizatzen du. Askatasunaren eta duintasunaren kontzientzia ere. Zuriak zintzotasuna simbolizatzen du, bai bizitza pribatuan, baita politikoan ere. Azkenik, berdeak hasiera berri baten itxaropena simbolizatzen du. Hauek dira Emily Pankhursten hitzak. Lan bikaina egin zuten emakume hauek, baina berdintasunaren aldeko borrokak oraindik dira hor. Mundu osoan ez ezik, Euskal Herrian genero berdintasunean aurrera pausoak ematen ari diren arren, oraindik erronka nabarmenak ditugu aurretik, batez ere soldata arrakalari eta indarkeria matxistari dagokionez. Hortaz, segi dezagun borrokan, tamalez asko dago eta egiteke. Gora borroka feminista.